justizia sozialean, elkartasunean, lankidetzan, murrizketen kontrako jarreran, euskara arloan, konponbide, bake, giza eskubide eta memoria historikoan, eta etxegabetzeen kontrako politiketan. Banketxeen interesei aurre egin eta Donostiar guztien interesak defendatzen ditugulako. Es evidente y elocuente que el PNV busca gobernar a cualquier precio y con quien se preste a ello, cueste lo que cueste. Y es decepcionante ver al PNV anclado en esa posición. Es triste que Marc Elorano y Eneko Goia rehuyan de sus responsabilidades y hagan políticas de avestruz. Y es inaceptable que el PNV siga buscando aliados y sustento en las sucursales políticas de Madrid. Desde la urtetan lanean jarritzeko bostak behar ditugu. Bostak asko, biderkatu egin behar ditugu bostak. Zeren jakin batigu, Euskal Herri Jeltzalea, PSOE eta Alderdi Popularra prest daudela ere bostak guztiak bat egiteko helburu bakar batekin. Euskal Herria Bildu instituzioetatik kanporatzea, euren txantxulloen lekuko inkomodorik ez izateko. Horregatik biderkatu egin behar ditugu bozkak hemendik astebetera. Zeren, hiru alderdi horiei ere gehitzen zaizkio beste asko, adegikoak, kontrako komunikabideak, diario asko eta notizias de Gipuzkoako Batzar, edo obispoa, edo PSD eta PPren eskutik dator itxututa PNV. Betikoa egiteko, eliteen eta lobien aginduta gobernatzeko. Adegiko haundimandiekin, bankako urutakiekin, eta gueldu arte, privilegioen mauka izan dutenekin batera. Baina ez, bukatu dira Gipuzkoan horrelako txantxulloak. Horregatik daude hain urduri. Boterea behar dute. Euren gotxe bakarra hori da, helburu makurrekin. PNV, PSOE eta PP gobernura iritsi eta hori esker galdutako privilegioak berreskuratzea. Gure ereduaren eraginak hainbat elite sumindu dituela gutxiegi esatea da. Gure ordez, berriro ere, gutxi batzuen zerbitzura jardungo duen gobernu bat hartzea Gipuzkoako atzerakoien lehentasuna izan da eta da, gaur egun ere. No podemos fraccionar o dividir las posibilidades de apuntalar el cambio. Sería un error fatal repartir las posibilidades de triunfo en diferentes opciones, porque solo una es factible. La disyuntiva es clara. O gobiernan PNV, PSOE, PP, o lo hace EH Bildu. No hay otra alternativa. La gobernabilidad de Gipuzkoa no contempla otras alternativas. O profundizar en la línea del cambio, o regresar a las viejas recetas. Seguir mirando hacia adelante, o sufrir la marcha atrás anunciada por quienes ya se sienten perdedores y lo saben.